Bale, ba, orain nagoen momentuan, Panteratik alitzuta midera, hor barnean dauden talde guztienkin behituko nintzateke. Ba, harrapatu ninduen adinakin, eta momentu politikoa zela eta ba, zutagarreko jaiotze basotiekin behituko nintzateke. Diskori niretzat brutala zai izan zen. Ba, bizi aldaketa eman zian, holako diska entzutea. Ba, gustoko duan kantua, beti animatzen hauena, astuna, tu-pa, tu-tu-pa, tu-tu-pa, tu-tu-pa. Sueltzaldi Distortionen Don't Drag Me Down, abestia, brutala. Ba, hori ez niz letra batekin gelituko ez da. Ni nahiago ez talde baten, eta niri behintzat Corazón de Sapoko abestiak laukaten letra oso potenteak eta sakona dira. Eta horrekin, Corazón de Sapo. Ba, entzun duan musika zentzun da, ba, beti izan da Matt Freeman errantziteko bakularia, eta hori, agertuago izan da, ba, beraikin jo duelako Defcondoseko Jota El Andaluz ere ikustea, ba, ikaragarria da. Orduan bi horiekin adibidez. Ba, denetarik, gaur egun, dakagun bizimoduan gatik, ba, gehien bat digitalean, baina hori, etxean bauzkat zintak, nire amaren etxean bajeran ere zintak, kotxean diskak, osea, biniloak baita, azkenean denetari, gaur egun, baina gehien bat digitala bai. Aldana. Ba, egon ez pentsatzen da, Estupen Daionsekin 2004ean Abadineko Gaztetxean Brigada Kriminal eta Gerobeakin eman genuen kontzertua, horitzapen oso polita dauzkat, eta kaotikokin adibidez, 2015ean Pirata zen, justo abordajen egunean, hor izan zen brutal, hainbeste kolorido, banderak eta horitzapen oso polita daukat egun horretaz. Ba, nire ustez, gure generazioa sorte izan dugu ba, Bergarako ian aretoa existitzea, beti danik ba, atzerritar taldeak ikusteko kera eman dituelako, eta azkenean niretzat, hori, ian aretoa esango duke. Oso ba, aukera polita izan zen guretzat, ba, hain gertu, hain talde honak ikustea. Ba hori, ni normalean kontzertutara ondo pasatzea ni joa, ez? Ta, horitzapen oso polita daukat, ba, 2000 urtean Donostin, Reza Grinde Matxin eta Asian Du Fundizion ikusi izan dakoa. Ba, plaza guztia botaka denak batera, ba, bate ginen, ba hori, dardarka, handik. Ba, Olaztiko Gaztetxean izan zen, handik pasatzen ziren taldeak, normalean diskakutzen zituzten basaltzeko taula, eta goratzen naiz, Salbatez si puedes, ez da desterrauz izan zela. Ba, elkarren bana ekatzen zuten diskoa, eta hori izan zen lehenengoa. Ba, azkeneko diskoa izan da The Babon Show, Radio Rebelde, diska.